Ne lagun batek esan zian hemen oso gustora zebilela, nik DBH-etik etorri nintzen eta tailerrietan eta enekin ezer. Eta gero hona etorri eta deskubritzen dute beste mundu bat, ez? Lanerako gaitasun hori garatzeko zikloa direnako hauek. Apuntatu nintzen hemen aniztasuna zeolako materietan. Zikloaren ezaugarri nagusia da, ziklo oso praktikoa dela. Mantenimiento elektromekanikoan ikusi genituen puntu asko. Mekanizatua, soldadura. Tailerrian makina ezberdinak. Mantenimiento mekanikoko arloa. Fresadora dela laukientzako, tornua zilindroentzako. Hortaz gain, elektrizidadea, pneumatika, hidraulika. Laguntzen denon artean. Disiplina guztiak ikusita, aukera gero aukeratzeko goi mailako zikloa egin nahi baldin bada, zer duen gustoko nahi ikasle horrek. Zehoze polita indezakezu hemen. Ordu arte ikusi gabeko disiplina batzuk lan zen eta beraien doai batzuk azalera zen ez, horrezten dira. Eta asko ikasten da. Goi maila egin nahi ez baldin bada ere ondoren, erdi mailako ziklo honekin aukera dago lan munduan txertatzeko. Giro oso ona dago ikasleak eta irakasleen artean. Ez bakarrik arlo teknikoan baizik eta pertsona bezala ezitzea gure lehentasunetako bada. Irakasleak beti prest daudela laguntzeko. Etxetik ere eskertzen zaigu lan hori, esan digute, gauetik egunerako aldaketa bezala izan dela. Askoz ilusionatu dago, etxean gauzak kontatzen hau egin dugu, bestea egin dugu. Aurten ikasketak bukatu eta lanian jarri lehenbailen. Gure enpresak egiten digute, jendea eskatuz eta lanerako behar den norbait eta bidali guzti norbait. Eta baude enpresa batzu baina eskatzen digutenak goi mailako zikloa daukan titulatu bat, baino aurretik ziklo eginda daukana. Oso gustora nabilela klasekoekin, irakasleekin ere bai, eta hau edonorri komendatuko niola.